Sektorean ikusgarritasunaren, erreferentzialtasunaren, ordezkaritzaren eta publikoa den guztiaren neurria izan dira gizoneskoak. Eta nik deitzen dut ustezko gizonen mundua. Ze bueno, bai, hori sostengatzen da, non, airean, en fin. Orduan, kontua da, que hor, karo, egon dira gizon perfil mota pila bat bizitza osoan parte hartzen. Eta ni, gizona jaiota, ikusten nituen nire bezalako pila bat parte hartzen. Bezke, gizon mota pila bat. Bezke, emakumeetan, osea, estrukturalki, izan dutela beste leku bat, eta oztopoak, eta bueno, pues, interesa baduzu elanean, no, bestean, bertzio, zelan da, kondentsatua, maiatzetik aurrera. Hori, ordan karo, emakumeetan zer gertatu da? Ez dira egon espazio horiek, osea, neurriak gizona izan den enean, espazio horiek ez dira egon beraientzako pentsatuta, beraiekin pentsatuta, are gutxiago. Eta emakume askok, osea, eman dutena pausuak topatu dira oso beste kode batzuetan funtzionatzen zituen eremu batzuetan.